Egurrezko jolas tradizionalak, dia protagonista momentu hontan landako kanpuan, xaguan barako ekintza bat eta gu arduradunakin gauz. Luisal, egunon. Egunon. Zenbat jolas ekarri dituzu gaur hona? Gaur 51. 51 garren urte horrena dela eta horren beste jolas ekarri daz. 51 hemen, baina beste horren beste dituzu etxia. Bai, baino gehiago egin deko daz. Danak diferente, eta gero horretaz aparte, gero herrikirolak be eiteko daz, egurrezkuek. Dana, baina egurrezkuek. Batez be hori, umientzako abaret ikuspegie. Hombre, danak ez dire seizetez umientzat, nagusizentzat be. Hasikeran ideia hori izan, 3. adinerako edo nagusientzat jolasaz jaietan da ez da aukera askorik euretzako egiten da baskariek eta holan, baina gero ez da eta bueno, horregaz pentsamenduaz. Ni eskolan, eskoletan beti egiten da, betiko herrikirolak, ez da, horrenik esanen, beti berdine, hortik kanpoen zer egongo ete da. Horren hasi nintzen, Euskal Herritik, gero Espainiatik ikusten, horre Aragoi aldean hor dago Kanpone Museo de Juegos Tradicionales, baina gauz egitzi dauz, boluek eta. Gero Kanera arte behun nintzen, da gero jazintzen Europara entzak juten. Eta Frantzian, segun, adibidez, Bretaña aldetik, edo Perpignan aldetik, eta baita Normandia aldetik dauz pilo bat. Osea, gaur egun jarraitzen da beze antzinako jolasakaz. Orduen aukeri dekotenien, umeak eta Andrea hartun da juten gara, hango zaharren egoitzetan, hango artizauekin berbaiten, ikertzen jolas berria topetan, gehienak aldute dauz, baina beti dau herritxoetan zeuzer, eta zeuzer baten batek dakiena. Eta ideiak hartu, eta gero geuk egin, nik neuk egiten dut azdenak, eta gero plazaratu. Badauz hor, Holanda aldean eta badauz elkarte batzuk dekizenak informazio nahikotxu. Orduen, bertan jartzen dut, jolas hau izango zan, onela eta horren datuek ipindetauz. Eta batzuetan neurri zepe. Horren itxautez gehienak neurri berdinekin eta, adibidez, hemen horrean dagoen bat, hori da, Bilar Nikolas eta hori izan mediku batena. Bera zan medikue, asmatuan jolas hori kontsulten egiteko, eta, erabiltzen direzen dira antzineko labatibek. Hemen Espainia eta Euskal Herrian da ez da, horren Belgikatik erosena zen labatibe batzuk, eta hemen jolas hori. Eta hori, jolas hori egitze da, hor Normandia aldetik martzan dauela gaur egun. Tabernatan da topeuleik ez.